EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek argibideak eskatu dituzte Tolosan inauterietan ertzaintzaren oldarraldi baten ondorioz zauritutako gaztearen inguruan. Julen Arzuaga EH Bilduko legebiltzarkideak ertzaintzaren barne espedientea eskatu du operatiboa argitzeko eta erabateko gardentasuna galdegin du. Tolosako alkateak ere gertatutakoa argitzea eskatu du. Gabon deizuela, berriz ere grebara joko dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako langile publikoek. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako langile publikoek greba egingo dute martxoaren 12an. 3. lanuztea izango da, baina satxek ez du babestu oraingoan. Sindikatuek salatu dutenez, ez dago lan baldintzak hemen negoziatzeko borondate politikorik eta azken bi urteetan 8% egin du bera langile horien erosalmenak. Urrian eta abenduan hasitako greba dinamikan jarraipena emanez, ELA, LAB, Komisiones, Esteilas eta SK sindikatuok martxoaren 12an grebara deitzen ditugu sektore publikoko langileak. Izan ere, aldundiek eta jaurlaritzak inoizko diru bilketarik handiena duten bitartean, sektore publikoko langileen lan baldintzak eta zerbitzua okertzen ari dira. Sektore pribatuan, mobilizazioa esker, sektoreko hitzarmen batzutan, KPI-tik gorako soldata igoerak lortzen ari diren bitartean, sektore publikoan, Madrilek, Euskal Erakunde eta alderdi politikoen adostasunarekin batutari eusten segitzen du. Lan istripuetan Nafarroan zeberri dugu Irune Rejano. 26.000 lan istriputik gora egon dira 2023an Nafarroan, estatuko daturik okerrenetarikoak. Aurten gainera urtarrilean 13 hildako egon dira Euskal Herrian, horietako 5 Nafarroan. Kiroletan munduko sokatira txapelketan dabiltza Euskal Herriko taldeak, ez da Irune? Antsoaingo herri kirol taldea, Suediatik 5 dominarekin bueltatu da. 3 juniorreko kategoriatan lortu dituzte eta 23 urte azpiko kategoriatan 4. Gainera, Basque Countryrekin 4 taldekide lehiatu dira eta urrea lortu dute. Gaurkoan 53 urte betetzen dira Jose Arregi Karabantxelgo kartzelan hil zenetik Espainiako poliziak atxiloketa epeak iraun zuen denboran zehar egindako torturek eragindako zaurien ondorioz. Ordutik data honek torturaren aurkako borrokan erreferentzialtasun nagusia izan du Euskal Herrian. Komunikabideen alorrean ere data garrantzitsua dugu gaur, irratiaren munduko eguna. From the heart of Bed-Stuy, WELOVE. Ikusita duka, amodio eta borrokoa, askoskoetan tatuaturik, baina ukabilka, ibiltzeko, atzakantzi behar dituzu, eta pasutan, amodioarekin, bestetan aldiz gorrotuarekin, eta pasutan, amodioarekin, bestetan aldiz gorrotuarekin, horrelakoa da, bizitza, egintzazu, behar duzuna, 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 bapi horixe da, gustatzen zaidan mugimendua, raparekin dantza orduko, dina berezeko txaskero, bakizauko, utzi zuela, jakitea, ez zaigu harrituko, bapi, raparekin, gustatzen zaidan mugimenduarekin. Gabon eta ongi etorri, astelehen goizaldean inauterietan liskarrak sortu ziren Tolosan eta gazte bat larri zauritu zen. Gazteak berak esandakoaren arabera ertzainaren foran artigai batek eragin zion zauria. Ospitalera eraman zuten begian zauri larria eragin ziolako jaurtigaiak eta handago oraindik ebakuntzaren zain. Hau salatzeko elkarretaratzea egin dute Bilabonan.
berak kontatzen du, beraiek zijoaztila kale batetik bestera, lehenengo karga entzuten duela, korrika hasten dela mundu guztia eta beraiek bai korrika hasi zirela, eta bigarren karga entzuten duenen, zuzenen korrika zijoala golpe batek eman ziola, sentitu zula golpe bat begian, da sekor hori zala lurre. Azpimarratu nahi dudana da, Jaurlaritzaren helburua dela Tolosan izandako gertakizunak guztiz argituta geratzea. Eta baita ere hasi diren azterketa hauek helburu badute. Eta Jaurlaritzarentzat oso garrantzitsua da helburu hori da ertzaintzaren, poliziaren jardunari buruzko transparentzia osoa egotea. Euskal Herrian euskaraz bizi eta lan egiteko erabakia hartu duen euskal komunitatearen aurkako eraso berri baten atarian gaude. Lab sindikatuak egin du iragarpena prentsa ohar baten bidez. Adierazi du Gipuzkoako Foru Aldundian langileak egonkortzeko abian den prozesuaren barruan 119 administrariren izendapena airean dagoela. Euskaraz B2 edo C bat ezagutza egiaztatzeko eskea ezarri zen lanpostuak eskuratu ahal izateko, baina horren kontrako helegite baten ondorioz kolokan dago orain euskara ezagutza egiaztatu duten langileek lortu ahal izango duten postua. Ertzaintza jakinarazi du 2 gizon atxilotu dituela Tolosaldean 3 emakumeri sexu erasoak egitea egotzita. Lehen erasoa igande gauean jaso zen Tolosan bertan, 28 urteko gizon batek sexu erasoa egin zien elkarrekin zeuden 2 emakumeri eta gero kuter batekin mehatxu egin zion lekuko bati. Erasoa gertatutako lekuan bertan atxilotu zuten ustez sexu erasoak egin zituen gizona eta atzo epaiaren esku utzi zuten. Bizipoza elkartea gaur egun 36 elkartek osatzen duten elkartea da eta guzti hauek izaera bereziko gaiak lantzen dituzten elkarteak dira, hainbat eskubide bete gabe eta behar bereziak dituzten aurreta familiek osatutakoak. Nerea Godoi Bizipoza elkarteko kidea dugu pantailaren beste aldean. Kaixo Nerea? Kaixo. Hasteko labur esanda konta iguzu zer den Bizipoza elkartea. Bizipoza eskola Bizipoza elkartea parkatu zuk esan duzun bezala, 38 elkarte osaturiko elkarte bat da, guzti hauek izaera bereziko gaiak lantzen dituztelarik. Kultura aniztasuna, heriotza, desgaitasunak edo anistasun funtzionala, gaixotasunak eta familia anistasuna. Arlo anitzak eta desberdinak lantzen dituzue beraz, zein da elkartearen helburua? Elkartearen helburua da balioak zabaltzea, sentsibilizatzea eta gizarteratzea. Eta horretarako proiektu desberdinak garatu izan ditugu azken urteetan, adibidez hemen ikusten ari garen hau mikrodokumentalen proiektua izan zen, non elkarte bakoitzari 3 minutuko mikrodokumentaltxo bat egin genion, baita Bizipozaren 20 minutuko dokumental bat ere. Izan dugu ere kantu eta bideoklipen proiektuan, non elkarte bakoitzari euskal sortzaileekin batera abesti bat egin zaion, eta gero izan ditugu ere bai herrialdizkarian komikiak, elkarte guztienak. Elkarteak beti dira erdigunea eta helburua beti da berdina, ez? Azkenean esan ditugu gaian hitzak lantzen dituztela esan dugu, baina helburua beti da berdina. Guztiontzako beharko lukeen mundu inklusibo hori aldarrikatzea euskaratik eta euskaraz eta elkarrekin. Aipatu dituzu egindako proiektu eta jarduera batzuk, bestalde, baituzu beste batzuk aipatzeko, gehiago ezagutzeko? Noski, oraintxe eskuartean duguna edo abenduan aurkeztu genuena da Bizipoza eskola, eta Bizipoza eskola proiektua, amets bat ezala jaio zen, eta berez bada webgune bat, hezkuntza formala, ez formala eta herrigintzarako materialak biltzen dituena, hezkuntza mailaren arabera, hizkuntza mailaren arabera sailkatuak ere bai, proposamen desberdinak biltzen ditu, eta horrekin batera ere kaleratu dugu material osagarria
eta egutegi bat, egutegi hau fisikoan eta digitalean hain zuzen ere. Eta, Bizipoz eskolaren helburua Bizipozaren berdina da, Bizipozaren elkarterena berarena, gizarteratzea, balioak zabaltzea, eta bada ere, mundu inklusibo hori lortzea, hezkuntza inklusibotik hasita. Hezkuntzara begira zabiltzate orain orduan, eta hezkuntzaz gain, baduzue bestelako proiekturik? Hau da, baduzue Bizipoza eskola zaratago bestelako proiekturik? Bizipozan beti gaude pentsatzen eta proiektu berriak sortzeko amesten, eta, oraintxe elkarte txikia gara, oso handiak garela dirudien arren, eta oraintxe, Bizipoza eskolari eusten diegu, baina izango ditugu beste batzuk ere bai etorkizunean, nola ez? Horri helduko diogu beraz, kontuan izango dugu Bizipoza eskolan lanean zabiltzatela. Mila esker Nerea, gaur Bizipozaren inguruko berri ez mintzatzearren, eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Esan ere, bihar egongo garela kafe antzokian arratsaldeko 6etan, Bizipoza eskola Bizkaia mailan aurkezten, eta jende guztia gonbidatuta dagoela gure proiektua ezagutzera. Kontuan izango dugu beraz. Mila esker. Eskerrik asko. Albistegira itzuliz, Haserre eta Etxia jota daude Pasaiako Herrera kaleko 10. eta 11. etxe multzoetako bizilagunak. 12 familia etxetik bota nahi bai dituzte Pasaiako portu agintaritzak eta Euskal Trenbide sareak 400 metro inguruko trenbide zati bat egiteko. Portua Euskotrenen ibilbidearekin lotu nahi dute Europatik datozen bobinak Durangora bidaltzeko. Duela 61 urtetik gure bizileku den bloke hau bota eta bertan merkantzien trenbide bat eraiki nahi dute portuak eta Euskal Trenbide sareak. Horretarako, bizilagunak inolako bizitoki alternatibarik gabe desalojatzea da haien asmoa. Orain urte batzuk, prentsa bidez, jakin genuen portuaren biziberritzerako plan orokor bat egin zutela. Hala, Euskal Trenbide sarearen trenbideak porturaino luzatzeko ia 7 milioi euroko aurrekontu bat aurreikusten da. Baita gure etxeak botatzea ere. Denbora luze honetan ez dugu portuaren inolako komunikazio zuzenik jaso, zurrumurruak besterik ez. Duela egun batzuk jaso genuen portuaren lehen mezua. 4 hilabete ematen dizkigute gure etxe bizitzak hustu eta bertatik joateko. Gutxi batzuei miseriazko indemnizazioak eskaintzen dizkiete. Gutako gehienoi ordea kale gorria besterik ez. Obra honi esker betiko enpresari handiek aberasten jarraituko dute. Instituzioek ez ikusiarena egiten eta guk gure etxe bizitzak galduko ditugu. Horregatik, portuari zein Euskal Trenbide sareari eskatzen diogu eskaleri jaseko etxegabetzea gelditzeko eta arduraz jokatzeko. Era berean, etxegabetze guztien etetea aldarrikatzen eta horren alde antolatzen jarraituko dugu. Trenbidez gabiltzala Eusko Jaurlaritzak bukatu ditu Gipuzkoan tren lasterraren bidearentzat egin behar zituen obrak ia 2.000 milioi euro erabilita. Garraio sailako hartarazi du amaitu dituela abiadura handiko Donostiarako sarbideak eta bukaera eman diola Euskal Y-koaren Gipuzkoako adarreko plataformari. 2008an ekin zieten HTren Gipuzkoako obrei. Ortiziako tartea egiten hasi ziren lehendabizi, eta 16 urte behar izan dituzte obrak amaitzeko, Astigarraga eta Bergara lotzen dituen korridore gauzatzeko. 67 kilometroko luzera zati horrek, eta ibilbide gehiena tunel bidez egingo du trenak. 180 tunelean, 113 zubibidean eta soilik 107 lurraren arrasean. Bada Gipuzkoako korridore hau egiteko ia 2.000 milioi euro behar izan dituzte. 1.900 eta 58 milioiko inbertsioa suposatu du orain arte Gipuzkoako adarrak. Kontuan izan behar da ordea Donostiako Atotxa geltokia egiteko dagoela oraindik, eta Astigarragatik Donostiarako lotura ere egita faltako litzateke. Hain justu Iñaki Arriola sailburuak Atotxako geltokia 2025 urtearen amaieran martxan jartzea eta Bilbora eta Gasteizera sartzeko lanak hasteko izapideak zehazta jo ditu hurrengo erronkatzat. Gipuzkoako plataforma bukatu dugu
eta lanean jarraitzen dugu Donostiako Atotxako geltokia aurreko urtean zerbitzuan jartzeko. Gainera, Bilbon abiadura handiko trena sartzeko 6 kilometroko tunela eraikitzeko lanean hasiko gara. Gasteizko sarbidei dagokienez Adifek oinarrizko proiektua idazten jarraitzen du. Eta ingurumen inpaktuaren adierazpenak izapidetze fasan jarraitzen du, onartzeko zain. Eusko Jaurlaritzak tren bidez gain artean ere inbertituko du. 200.000 euro finkatu ditu Euskal Artearen alde. Bilduma partekatu deituriko proiektuak abian jarraitzen du. 2020an martxan jarri zenetik Artium Museoak, Bilboko Arte Ederren Museoak eta Tabakalerak elkarrekin jarraitzen dute euskal artisten lanak erosteko batzordean. Artium Museoan bildu dira aurten erositako lanak aurkezteko. Proiektu hau, euskal artea bultzatzeko abiapuntua dela adierazi du Edurne Ormazabal Tabakalerako zuzendariak. Kultura sailburuak dagoeneko aurreratu du Jaurlaritzaren kultura sailak sustatutako ekimen hau ez da Euskadiko artearen sistema osatzen dugun erakundeon elkarlan bakarra, baina elkarren artean lantzen ditugun eta landuko ditugun hainbat proiekturen abiapuntua izan dela esan dezakegu. Aurten proiektu hau indartzeko kultura eta hizkuntza sailak 200.000 euroko diru laguntza eskaini du. Guztira, 19 artistaren eta 27 kolektiboren lanak aukeratu ditu batzordeak. Kolektiboak ere kontuan hartu dira. 13 emakume eta 10 gizon aurkitzen dira zerrendan. Erositako obrak arlo desberdinetakoak dira. Bai pintura, eskultura, zinema, argazkilaritza. Bilduma partekatuaren ekimena pandemian sortu zen. COVID-19ak sektore hauetan izan zuen eraginaren ondorioz. Honen bidez, sektorearen garrantzia azpimarratu dute praktika artistikoak bultzatuz. Bilduma partekatuan katalogatuko dira lan guzti hauek. 2020an sortu zenetik, 80 egile eta kolektiboren 154 lan erosi dira. Ingurumen gaietan, gure mendietan presentzia handia hartu du eukaliptoak. Bada Gipuzkoako Foru Aldundiaren arabera, nabarmen jaitsi da honen hazkuntzaren erritmoa. Eukaliptoen Gipuzkoako egoerari buruzko datuak argitaratu dituzte. Xabier Arruti Lurralde Oreka Berdeko diputatuak espezie honen egoerari buruzko txosten aurkeztu du Gipuzkoako batzar nagusietan. Eukaliptoak lurraldean zuhaitzen azaleraren 1,29 hartzen du. Hau da 122.000 hektareatatik 1.575 hektarea osatzen dute eukaliptoek Gipuzkoan. Lurraldeko gainerako basoak koniferoek eta beste espezie ostotsu batzuek osatzen dute, grafikoan ikus daiteken bezala. Arruti diputatuak emandako datuetan ikus daiteke eukaliptoaren landaketa kopuruari eta horien bilakerari, lurralde banaketari eta azalera horien jabetzari buruzko xehetasunak. Hori erreparatuz gero deigarriena da eukaliptoaren hazkuntzaren erritmoan nabarmen jaitsi dela azken urteotan. Banaketari dagokionez Urola Kosta eskualdean dago eukalipto gehien, Gipuzkoako eukalipto guztien 1,53,53. Hala ere hori eskualdeko zuhaitz azalerari dagokionez 103 baino ez da. Udalerrika, Azpeitia, Aizarnazabal eta Hernani dira mota horretako arbolen hektarea gehien dituztenak. Testu inguru honetan batzordean parte hartu duten Elkarrekin Gipuzkoak eta EH Bilduk hizpide izan dute Bizkaian eukaliptoak landatzea debekatu izanak kezka sortzen diela Gipuzkoan eraginik izatera helduko den. Diputatuak momentuz esan du ez dutela eraginik nabaritu, baina adi jarraituko dutela Gipuzkoako eukaliptoaren egoera. 3 herritarretik bik jokoaren irudi txarra edo oso txarra badute ere, datuen arabera gero eta gehiago dira apustu etxetara gerturatzen direnak. Gaur egungo gazteen arteko arazoen artean, apustu etxe eta jokoarena da gehien kezkatzen duenetako bat. Online apustuak, tabernetako apustu makinak, apustu etxeak, non nahi eskuragarri dituzte gazteek, adikzioaren ateak irekitzen dituzten leku eta aukerak. Naiz eta suspertu programako Garikoitz Mendigutxiak esan duen bezala, nerabeen artean adikzioa hitz egitea ez den guztiz zuzena. Azteko guk nerabei buruz edo adingabei buruz hitz egiten dugunean, drogi buruz, baina ere jokoen edo apostuen inguruko arazo hauen inguruak, ez dugu inoiz adikzioari buruz hitz egiten. Adikzioa beste prozesua da, eta hori ja helduen historia bat, ez? Nerabe bat edo adikzio bat izateko
Normalean ez dira adikzioak, baliteke arazoak izatea edo jokoekin kasu honetan edo drogekin. Baina hori kokatzeko garrantzitsua da, jakitea. Nerabekin edo adingabekin ez dugu inoiz prebentzioan adikzioei buruz hitz egiten. Onartu du jokoarekin nerabe batzuek duten arazoa larria dela. Horrekin egunero, aurrez aurre lan egiten dute suspertu programako kideek eta Nafarroako gobernuak jokoaren inguruan aurkeztuko duen araudi berria aitzaki hartuta, Iruñan duten egoitzara gerturatu gara, haien lanaz gehiago jakiteko. Suspertu prebentzio programa bat da. Adingabe edo nerabekin egiten dugun lan egiten dugun programa bat, ez bakarrik nerabekin, bere familiekin ere. Eta, arriskutsuak diren jokaeren prebentzio programa bat. Askotan erlazionatzen gaituzte bakarrik drogekin arazoak dituzten nerabeen inguruan, baino beste nolako arriskutsuak diren jokaerekin ere lan egiten dugu. Hau da, adibidez jokoa sortarazten dituen arazoen inguruan lan egiten dugu ere, edo beste arriskutsuak diren jokaerekin ere. Jakin nahi izan dugu, non izaten duen jokoaren arazoak bere jatorria, familia, lagunak, ingurua, baina suspertutik azaldu diguten normalean arazoaren zergatia multifaktoriala izan ohi dela. Hala ere, azpimarratu nahi izan du jokoaren kasuan bereziki bi direla faktore nagusiak. Prebentzian orokorrean bi faktore oso garrantzitsuak dira eta gainera jokoaren inguruan nik uste kasi garrantzitsuagoak direna. Alde batetikan normalizazioa eta bestaldetikan aksesibilitatea edo jokoari kasu honetan edo jokoan mugitzeko duzun errestasuna. Bi faktore horiek oso garrantzitsuak dira. Pertsona bat edo nerabe bat normaltzat ematen badu zerbait, jende guztian ikusten badu zerbait normala dela, askoz errazago izango da jokaera hori gerturatzea. Zentzu horretan publizitatea oso eraginkorra da. Jendartean duen normalizazio horretaz gehiago jakiteko, kalera atera nahi izan dugu ikusteko ea Iruñeko jendeak horren inguruan ze iritzi duen. Pues, uste dut txarra dela, no? Bai. Ez dut pentsatzen orokorrean, baina bai, ez da ona. Hombre, ez da normala, claro. Sistemari oso ongi etortzen zaio, bai. Hortan nik ez dut ondo sartuta, ez dakit. Ez nahi ziur, iruditzen zait, bai, baina ez nahi ziur orokorrean. Bai, nire generazionen agian ez, baina gazteakoak, bai, uste dut bai normala dela ja. Hori ez dut ezagutzen, apustu hori, ez dizut, ez dakit nola egiten duten, ez dakit. Kuadrillatik, bai, ingurunaren gatik, ere, ez dakit. Espero dut familian ez, baina, bai. Nafarroako gobernuaren araudi berria, jokoaren arazoarekin amaitzeko tresna bezala positiboki baloratzen dute suspertu. Araudi hauek oso garrantzitsuak dira. Gu prebentzio ambientala ditzen duguna, ez? Hau da, gizarte osorako planteatu behar diren neurriak. Zentzu horretan, dekreta hau guretzat oso interesgarria eta norabide ez, zentzu honean dabil guretzat. Oro har arazoari aurre egiteko eta prebentzioa lantzeko balio izan dezaketen baliabide guztiak ongi etorriak izanen dira jokoaren arazoa pairatzen dutenengandik eta haien inguruarengatik. Ikusi beharko da araudi berriak horretan laguntzen duen. Gaizaldatuz, laguntza humanitarioko bere 12. misioan itxasoratu da Aita Mari. Mundu mailako krisi humanitario betean itxasoratu da ontzi euskalduna, besteak beste Gaza, Siria, Pakistan, Afganistan, Kongo eta Yemenen indarkeria eta desplazamendua areagotu direnunean. Aita Mari itsas salbamentuko euskal ontziak
gaur ekingo dio Mediterraneoko bere 12. misioari. Aurreko misioetan bezala, 8 profesional eta 6 voluntario joango dira ontzian. Voluntarioen artean, fotokazetari batek, mediku eta erizain banak eta 3 soroslek hartuko dute parte. Itsas salbamendu humanitarioak gero adierazi nahi die urtea astearekin bat abiatu zen crowdfundingaren arrakastan lagundu duten pertsona guztiei. Aurreikuspenak gainditu eta kanpaina luzatzeko aukera eman dietelako. Erregaia eta elikagaiak ordaintzeko behar diren funtsak lortuta itsasoratu da berriz Aitamari, laguntza humanitarioko misioan. Hala ere, badira behar gehiago, hala nola sistema konponketak eta eguneratzeak. Lagundu nahi izanez gero, kanpainak zabali jarraituko du itsasaldia amaitu arte. Mundu mailako krisi humanitario betean itsasoratu da ontzi euskalduna. Besteak beste, Gaza, Siria, Pakistan, Afganistan, Kongo eta Yemen indarkeria eta desplazamendua areagotu diren unean. Azaldu dutenez, gatazka horiek leku seguruagoetan babesa bilatzen duten pertsonen beharrak handitu dituzte, baita Europako eta beste eskualde batzuetarako migrazio fluxuak ere. Horregatik, inoiz baino gehiago funtsezko ikusten dute gobernuek utz egin duten lekuetan eragiten jarraitzea. Gehien behar duenari laguntza humanitarioa emateko konpromisoa berretsi dute, bereziki emakumei eta aurrei. Mediterraneo erdialdeko egoera aktiboki salatzeko misioarekin ere jarraitzen dute. Aitamariko tripulazioak eskerrak eman nahi dizkie misio garrantzitsu hau martzen jartzen lagundu dioten erakunde eta pertsona guztiei. Data garrantzitsua dugu gaurkoa, otsailaren 13 torturaren aurkako eguna. 1960ko hamarkadatik 5.600 tortura biktima baino gehiago erregistratu eta aitortu dira. Gehiegi ezkutatu dute udariak hipotzea ondordaindua dagoen sistema edo non agertzen zaigu tortura. Torturaren gaiari heltzen dio Ander Iriarteren karpeta urdinak dokumentalak eta astearte honetatik aurrera edonorentzat ikusgai izango da YouTubeen. Egilarekin bildu da Maika Telebista. Bazan 2016an inguruan, eta nila giza eskubideen inguruan lan egiten nahi nintzen, batez ere Euskal Gatazkan inguruko larekin. Eta goatzen naiz herriko persona bat, bai ari zela proiektu hortan parte hartzen, eta denbora guztien esaten zian, Ander, hau ikaragarri izango da, honek den aldatuko du, Ander, ikaragarria da egiten nahi gana, Ander, eta egiteko batean esan zian, Ander, aurkezpen egingo da, eta gonbite bat dauka zuretzat, nahi modu zuet horri ikustera. Eta ni goatzen ez, amets gaizto okerrenak askogatik superatu ziala. Osea, desborda hointzian hangoak. Eta aten nintzen sensazio batekin esanez, bale, hau garai baten amaiera da, informe hau egina dago, jauka ezina da, eta honek gauza asko ekarriko dizkitu. Beste erreparazioa, eta egia baita ere, eta gizartaratzea. Eta konturatu nintzen, gauzaiak ez ziala etortzen. Eta nolabait ulertu nuen, ez informea egin zutenak, baina informea enkargatu zutenentzat, bazirudien ura amaiera zela. Objektiboa zala informe hori egitea. Eta beste aldetikan ere gizartea etzela kalera ateratzen eskandalizatua, informe hori irakurtzeko oso komplikatua darako. Eta hor, hartu nuen garai hortan ukan amorru guztia, eta esan nuen, bale, orduan dokumentala egingo dut, saiatzeko informe horrek esaten duena kalera eramaten. Normalean gatazka baten amaiera osasuntsua egiteko, edo ahalik eta osasuntsua gatazka baten barruan, izaten da behatoki bat egotea. Eta behatoki batean, bi parteek jartzen dute egindako guztia eta onartzen diote besteari mina. Eta hemen min bat ez dago errekonozituta, ez behintzat gizarte mailan.
Nik beti jartzen dut adibide bera. Imagina ditzatu dugun hemen egon diren eta beste erakundeak egin dituzten ekintza guztiak, sozializazioaren sufrimendu guztia, egin diren barrabazkeri guztiak, eta egingo bagenu informe bat, jarriko bagenu sigillo bat, eta ez bagenu berriro hortaz hitz egingo. Ez, gai horiek eskola eraman behar dira, gai horiek memoriala behar dituzte, jendeak ezagutu behar ditu berriro ez pasatzeko. Eta nik uste dut gizarte honek, tortura daukan dimensioekin eta torturatu guzti horiei, bai zor diela sinusten zaituztegu bat. Bai, dokumentala egin dut, baina ez dakit niri dagokidan zabaltzelan prozesu hori egitea. Eta orduan hor daukan nik apur bat sensazio gazi gozoa. Baina, hortarako gaude, eta hortarako botako dugu orain 11 telebistan, eta baita ere, otsailaren 13an hartu dugu erabakia. Guk beti izan genuen argi dokumental hau lortu zituen babesengatik gurea zala, eta, agien ez genuela zinema komertzialetan estreinua egingo, baina horrek bazeukala helburu bat. Eta hori zala, aste arte honetan liberatu alizateko, sarean jarriko dugu, YouTubeen jarriko dugu, nahi duenak ikusteko, eta, alik eta gehien zabaltzeko. Gipuzkoan EH Bilduren eta EAJaren arteko lehia politikoa gaiztotu duen auzietako bat artxibatu du Azpeitiko instrukzioko 2 zenbakiko epaitegiak. Bidegi auzia. Epaiaren arabera ez da frogatu gape bat autobideko obretan diru publikoa bidegabe erabil zitekenik. Orain EH Bilduk helegitea jarri dio auziari. Erabaki du Azpeitiko epaitegiak emandako epaiaren aurrean dagozkion helegiteak aurkeztea. Auzitegiaren aurrean helburu argi batekin. Aipaturiko lan horrek izandako ustezko gehienezko likidazioa argitzea. Biak ala biek beraien karguei zor zaien inpartzialtasunari muzin egin diote eta irmoa ez den epai baten aurrean egonik nahiago izan dute alderdikeriaz gidaturiko estrategia aurrera eraman. Hogeta 6.000 lan istriputik gora izan ziren Nafarroan, 2023an LAB, CGT, ESK, Steilas, Txalde eta 3 sindikatuek egin duten txostenaren arabera. Azken urtean Nafarroan 12 langile hil dira, azken 10 urteotan 150 direlarik. Nafarroan 26.000 lan istriputik gora egon dira, estatuko daturik okerrenetakoak. LAB, CGT, ESK, Steilas, Txalde eta 3 sindikatuek agerraldia egin dute Iruñean 2023ko laneko ezbeharren txostena aurkezteko. 2 atal ditu txostenak, sindikatuena eta datu ofizialena. 2023ak azken urteotako joera berretsi besterik ez du egin. Izan ere, azken 10 urteotan gutxienez 587 langile hil dira lan istripuz Euskal Herrian eta 2023an 59. Nafarroari dagokionez, azken 10 urteotan 150 langile hil dira lan istripuz. 12 2023an. Sindikatuek diotenez, gobernuek heriotzen inguruko datuak izkutatzen dituzte. Kasurik ohikoenak garraiolarienak izaten dira edo laneko heriotza bezala hartzen ez diren in-itinere zein in-mission istripuen kasuak. Sindikatuek Nafarroan 12 istripu hilgarri zenbatu dituzte eta datu ofizialen arabera 10 izan ziren. Basogintza, eraikuntza, industria edo garraioan bezalako sektoretan hiltzeko aukera gehiago dago, eta beste batzuetan errazagoa da gaixotasun profesionalak garatzea. Sindikatuek prekarietatea eta patronalaren zeregineza aurpegiratzen dute. Jon Altunak argi utzi du. Horrek esan nahi dugu, administrazioak edo gobernuek heriotzaren datuak izkutatu dituztela. Hori da, aipatu nahi dugun ondorioetako bat, beste bada
sektore batzutan hildako gehiago eten direla, adibidez, besteak beste basogintza, eraikuntza, industria eta garraioa. Eta gero gaixotasun profesionalei dagokionez, ikusten duguna da afekzio psikosozialen ondorioz gaixotasunak ugaritzen ari direla, batez ere sektore feminizatuetan, beraz esan dezakegu lan batzuek hil egite dutela eta beste batzuek ez dutela bizitzen usten. Nafarroan gainera hainbat diru partida banatzen dira sindikatu handienen eta enpresarien elkarteen artean, prebentzioa egiteko. Guztira 1.200.000 euro 3 partida nagusietan. Sindikatuen arabera, diru hau lan ikuskaritza indartzeko erabiliko balitz, ziurrenik egoera ez ditzateke horren txarra izango. Nafarroan jarraituz, Volkswagenek enplegu aldi baterako erregulatzeko espedientearen negoziazioa aurreratu du. Irune Rejano. Nafarroako Volkswageneko zuzendaritzak ertea aurreratu du. Otsailean indarrean jarri nahi dute eta abenduaren 31 arte iraunen du. Enpresak soldaten eta antzinatasunaren 100%eraino estaltzea aurre ikusten du. Ez ustea Nafarroko Volkswagenen aldi baterako lan erregulazioaren aurrerapenaren aurrean. Nafarroko Volkswageneko zuzendaritzak aurreratu du landabengo lantegiko bere plantillarentzat kontratuak aldi baterako eteteko lan erregulazioko espedientea negoziatuko duela. Iaz, 2024ko bigarren seihilekotik aurrera, tresna hori erabiltzeko aukera aipatu zuten enpresak eta batzordeak. 2026an autoelektrikoak egiteko planta eraldatzeko prozesua dela eta. Baina ez zen aurre ikusten otsailetik aurrera izango zenik. Jarraipen batzordean, konpainiak sindikatuei iragarri die beste aldi baterako lan erregulazioa adostu nahi duela. Kontsulta epea astearte honetan bertan irekiz. Otsailean indarrean jarri alizateko eta ekitaldi osoan zehar luzatzeko, abenduaren 31 arte. Hasiera batean, baldintzek aurre ikusten dute enpresak soldata eta antzinatasuna 100%eraino estaltzea. Naiz eta aldi baterako lan erregulazioa hilabete honetan bertan sartu indarrean, horrek ere ez du esan nahi zuzendaritzak erabiltzen hasiko direnik. Dena lantegiaren produkzio egoeraren araberakoa izanen da. Elak informazio gehiago eskatu du itxiera egunen benetako kopurua kalkulatzeko. Eta Labek eta CGTek neurri hori baztertu dute, enpleguaren banaketarekin bat baitatoz. Nafarroatik Arabara goaz. Araba 2030 zaintza agendan parte hartzea eskatu diote ELA zein LAB sindikatuek Aldundiari. Araba 2030 zaintza agendan parte hartzea eskatu dute zaintzen sektorearekin zerikusia duten eragileek. Arabako Foru Aldundiak agendaren sorrera iragarri zuen pasa den astean, etorkizuneko gizarte politikak eragileekin batera zehazteko. Babestu Araba eta Zaintza Araba elkarteek, pentsionisten mugimenduak eta LAB eta ELA sindikatuek salatu duten ezaitzitik, Aldundiak ez da beraiekin harremanetan jarri. Azaroan, Gorka Urtarani, gizarte politiketako foru diputatuari, Arabako zaintza sistemarekin lotutako gaiak lantzeko bilera eskatu ziotela baieztatu dute. Gaur egun, erantzunik gabe dagoen eskaera. Foru Aldundiaren jarrera salatu dute eragileek. Ekimenaren berri prentsaren bitartez izan dutela kritikatuz. Propaganda hutsa dela, komunikabidetarako, baina azken finean guk badakigu nolakoa den egunerokotasuna, nola murgiltzen diren erabiltzaileak egunerokotasunean, nola egin behar diren zaintzak, nola hartatu behar diren erabiltzaileak, nola zaindu behar diren langileak, eta bueno, ez digute inoiz deitu hau hartatzeko eta hau konpartitzeko ideiak eta zer sartzeko. Zentzu berean, erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek 4 urtez luzatzen ari den borroka ere ekarri dute gogora. Lan baldintza duinak aldarrikatzeko borroka hain zuzen. Gauzak horrela, Foru Aldundiari Araba 2030 zaintza agenda eratzeko orduan zaintza lanetan diharduten eragileak kontuan hartzea eskatu diote. Nazioartean Argentinan legezkotasuna eta gardentasuna bermatzen ez diren arte minbizia, gaixotasun kronikoak edota autoimmuneak dituztenek ezin izango dute tratamendua jasotzen jarraitu. Bero Satrustegi. Gaur hautsak arrotu dituen gai batean jarriko dugu fokua eta horretarako Argentinara bidaiatuko dugu.
Mileiren gobernuak minbizia, gaixotasun kronikoak eta autoimmuneak dituzten pertsonek jasotzen duten laguntza etetea erabaki du. 2016an sortu zen egoera berezietan zuzeneko laguntza jasotzeko programa, DATSE, gaztelerazko siglen arabera. Oraingo gobernuak programa honen ekimenak eten ditu. DATSek hitz gutxitan egoera zaurgarrian zeuden premiazko gaixotasunak zituzten pazienteak laguntzen zituen. Argentinan, naiz eta sistema publikoa izan, adibidez, minbiziaren aurkako tratamenduak jasotzeko egin beharreko edo jarraitu beharreko burokrazia oso luzea da. Gobernuak jakinarazi du aldi baterako itxi eginen dutela DATSe, bertan jarraitzen diren sistemak eta prozedurak berregokitzeko eta aztertzeko. Honen berri eman du pagina 12 berri paperak eta besteak beste Debora Bosko minbiziaren elkartasunerako fundazioko presidentearen hitzak jaso ditu eta kezkatuta agertu da askok tratamendu hauen beharra dutelako eta minbiziak besteak beste ezin duelako itxaron. Esan bezala aspalditik omen da zaila sistema publikoan minbiziaren aurkako botikak erosteko tramiteak aurrera eramatea eta hori gutxi ez. Eta oraingo gobernuak gainera botiken kostu altuak azpimarratu ditu errezeloz, bai eta hauek eskuratzeko irregulartasunak egon daitezkela adierazi ere. Minbiziaren elkartasunerako fundaziotik eta DATSetik mahaigaineratu dute botiken erosketa ez dela nazioko droga berezien bankuak egiten dituenak bezalakoak, bestelako prozedura bat jarraitzen dute. Ez da sendagaiak erosteko lizitaziorik egiten, hori da desberdintasun nagusia. Gaixoen harridura eta kezka nabaria da gobernuaren erabakien aurrean, esan bezala ez da berriz martxan jarriko kudeaketaren gardentasuna eta legezkotasuna bermatzen duten administrazio erabakiak berrikusten ez diren arte. Kiroletan aipatu dugu lerroburuetan ere, Euskal sokatiralariak bolada onean daude eta horren adierazle dira Suedian lortutako emaitzak. Antsoainek denera 5 domina lortu ditu sokatira munduko txapelketan. Atzo bertan bueltatu ziren Antsoaingo taldekideak, nekeak gainditu dien arren, pozik eta zoriontsu bueltatu dira. Antsoain herri kirol taldea ez da hutsik Helsingbornetik bueltatu. Naiz eta irabazle handia beti gazte izan, Antsoaingo txikienek podiumera igotzea lortu dute. Asteak zeramatzaten mundialerako prestatzen, urduri eta ziurgabetasunez. Ia kategoria guztietan parte hartu dute, naiz eta haien taldekide gehienak oso gazteak izan. Osteguna eta ostirala kluben egunak izan ziren. Antsoainek senior misto, neskena eta mutilen taldeak atera zituen. Hala ere, horietako inork ez zuen dominarik lortzerik izan. Senior kategoriatan, podiumera igotzea lortu ez duten arren, txikiak pozik itzuli dira juniorreko 3 kategoriatan 3 domina lortu dituztelako. Azerbaijan, Suedia eta Berriozarren aurka jokatu ondoren, mutilek lehen postua lortu zuten. Neskek eta talde mistoak zilarra lortu zuten. Gainera, 23 urte zazpiko kategorian, neskek 3. postua lortu zuten Irlandaren aurka oso lehiatua izan zen finalerdian. Asteburuan nazioen txanda izan zen, beti gazte Basque Countryren ordezkaria izan zen. Junior kategorian, beti gazte kaintaldekide txikiak ez dituenez, Antsoaingo 4 parte hartzeko sortea izan zuten, eta larunbat arratsaldean jokatu zen. Taldeak beste domina eskuratu zuen Azerbaijanen aurka lehiatu ondoren. Antsoaingo entrenatzailea Gaizkak taldearen balorazio orokor bat egin du. Antsoain herri kirol taldearen papera, absolutoetan, nahiko justu ibili gara, baina badakigunez, talde erdiak mutiletan nesketan, talde erdiak edo gehiago, sub-23 kategoriakoak dira, orduan, beraientzat, esperientzia hartzea, sokan ongi heltzea eta minutuak sokan. Orduan, puntu horretatik oso ongi, oso gustora ikasi dugu, gehiago ikasi behar dugu, txipaldaketa egon dela taldean uste dugu, eta hemendik aurrera hobetzera. Sentsazio honekin itzultzen da taldea, kontuan hartuta lehiaketa osoko gazteenetakoak zirela. Ondo kontatzen digutenez, emaitzak espero bezain onak izan ez diren arren, indar handiz itzuli dira Taiwaneko 2026ko mundialerako prestatzeko. Urtero bezala astearte azpimarratu dute agendan lantzeko herritarrek inauterietako egun handiena da eta mielotxinek, ziripotek, txatxoek, saldikok eta arotzek herriko kaleak hartzen dituzte. Gerturatu gaitezen festara.
Azken albiste honekin, heldu gara albistegiaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, hala ere informazio gehiagorako badakizue. Sartu amaika.eus atarian jarraian talaia feministako kide bati eginiko elkarrezketarekin utziko zaituztegu. Bihar izango gara bueltan albiste gehiagorekin, ongi izan. Euskal Herriko ezkerreko emakume feminista, subiranista eta independentistak dira talaia feministako kideak. Jatorri, eremu eta borroka politiko ezberdinetatik datozenak. Gure herriko egoera aztertzea dute helburu ikuspegi feministan oinarrituta. Lehen txostena aurkeztu zuten iragan hilabetearen amaieran eta orain talaia feministaren aurkezpena dute datorren otsailaren 17an Oreretan. Pantailaren beste aldean dugu Idoia Zengoti eta Bengoa, Laka, talaia feminista lantaldeko kidea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenik eta behin, zer da talaia feminista? Talaia feminista bada dosier bat eta bada lantalde bat aldi berean, egin dugun lan bat. Zein helburu ditu? Baditu helburu ezberdinak, duela urte bat hasi ginen, Iruñan eman genion abiapuntua, eta hor emakume askoren babesarekin eman genion abiapuntua helburu bat jarriz. Eta da Euskal Herriaren azterketa egitea begirada feminista batetik. Hau da, zer gertatzen ari da, begirada feminista batetik eta trantsizio feministarako urratsak ematen ari garen ikustea. Zer gertatzen ari den eta aurrera goazen edo atzera goazen ikustea. Nundu jatorria talaia feministak? Talaia feministak esan bezala duela urte bat pasatxo elkartu ginen, Iruñan, eta bertan emakume ezberdinak bildu giren, eta ikusi genuen bazegoela abiapuntu bat edo bazegoela behar bat. Eta zen inguratzen gaituen errealitateari azkenean betaurreko feministetatik begiratzea, eta bertan eragile, mugimendu feministako unibertsitatean ari direnak, sindikatuan, kulturgintzan eta oro har herrigintzan, hau da, han eta hemen ari garen emakume feminista, independentista eta soberanistak elkartu eta pixka bat begiratzea denen artean eta eztabaidatzea zer gertatzen ari den gure herrian. Talaia feminista dosierra aurkeztu berri duzue, begirada feminista eta subiranistatik egindako 2023 garren urtearen azterketa. Nondik dator dosierra egiteko beharra eta zer da bertan aztertzen dena? Bertan, koiuntura azterketa bat izango litzateke, horrela berba potoloekin ibiltzeko, baina ez da besterik gertatzen ari den hori irakurketa bat egitea. Akaso bi momentutan berezia izango litzateke, batetik formatuagatik, izan ere gertakizun batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala eta bizipen batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala, baina hori bada nolabaiteko aitzakia bat gertatzen ari denaren inguruko datuak eta bestelako irakurketak plazaratzeko. Eta beste bigarren puntu berezitasuna izango litzateke feminismotik egiten dugula, aintzat hartuta guretzat emakumeen bizipenak oso termometro ona direla, hau da normalean, ez dakit, bizitza garestitzen denean, gu gara biziraupenerako estrategia pentsatzen ditugunak, edo privatizazio bat ematen denean, albokalteak ere guk nabaritzen ditugu lan gehiago egin beharraz, eta hortik abiatuta pentsatzen dugu, guk badaukagula nolabaiteko begirada zorrotza eta kritikoa azterketa hau egiteko, eta hori da abiapuntua eta nolabait esateko bizioa. Begiradaz ari garela, txostenean 6 gai jorratu dituzue bereziki, zeintzuk dira eta zergaitik hautatu dituzue gai horiek? Gai horiek hautatu ditugu, egia esan, beste batzuk ere izan zitezken, segura asko, baina gaiak hautatzeko fase horretan asko eztabaidatu genuen, eta atera genuen ondorioetatik bat izan zen, emakume ongan dituen inpaktuak aintzat hartuta, gai horiek aukeratzen genituela. Titularretan esango dizkizuet, batetik egongo litzateke eguraldia izenburua jarri diogun gaia, eta hori da gure herrian, Euskal Herrian, muturreko gertakari atmosferikoak bizitzen ari garela azken urte honetan, eta guretzat ez dira anekdotak, badira nolabait ere gure antolatzeko ereduaren isla bat edo ondorio bat, eta guretzat horrek badu pobrezia energetikoa, gaixotasunen areagotzea, biodibertsitatearen galera, baditu inpaktu batzuk aztertu behar ditugunak.
Bigarren gaia izango litzateke bizitzaren garestitzearena, inflazioa da deno darabilgun hitza azken urte honetan, eta horrek oinarrizko beharretan du eragina, elikadura, energia, etxebizitza, badakigu hor zama bat akumulatzen ari dela denon bizitetzan, eta horri ere jarri nahi genion arreta. Hirugarren gaia izango litzateke greba orokorrarena, historikoa eta oso arrakastatsua izan den gertakari handi bat izan da 2023 horretan, eta bertan mugimendu feministari ezkerrak plazaratu zen, zaintza eskubide kolektiboaren gaia, deno daukagula zaintzeko eta zainduak izateko eskubide eta nolabait esateko bete beharrak ere bai, eta gaur egun Euskal Herrian dagoen antolaketa ereduan, familiak eta merkatuak oso modu prekarioan hartzen dutela pisu hori. Horri ere nahi genio nolabaiteko begirada bat, laugarren gaia izango litzateke Euskararen kontrako oldarraldia, hori ere izan dela 2023 honetan titular batzuk hartu dituen gai bat, eta guretzat Euskararen kontrako oldarraldiak eta emakumeen kontrako erasoak eta bestelako oldarraldiek antzekotasunak dituzte bere izatekotan, eta hortik ere begiratu nahi genuen gertakari hori. Bosgarren gaia izango litzateke abaiaren debekua, Frantses estatuak hezkuntza sisteman hartu du erabaki bat, abaia jantzia, arabiar jantzi bat dena debekatzea, eta hori guretzat bazen nolabaiteko aitzakia bat, zentzu positiboan esan da, emakumeen kontrako edo gure gorputzen, gure jazkeraren kontrako berriz ere erabakiak hartzen dituztela eta infantilizatzen gaituztela, gai hori jorratzeko behintzat. Eta seigarrena izango litzateke indarkeria matxistaren gaia, eta hor 2023an izan ditugu gertakari bat baino gehiago, baina pakete bat egin dugu, izan Rubialesen kasua Espainiar estatuan oso esanguratsua eta entzutetsua izan dela, edo Mario López Euskal Herriko kasua, Patrick Pubre izan da ere beste kasuetako bat, eta gertakari hoien bitartez, indarkeria matxista nola dagoen, edo erantzuna nola dagoen, zentzu komuna horren gaina nola dagoen, aztertu nahi izan dugu ere bai. Gai hauek hautatzerako momentuan, nolakoa izan da ibilbidea? Nola heldu zarete gai hauek hautatzera, zehazki? Egia esan, hasieran esan bezala, eremu ezberdinetatik gatozen emakume feminista eta soberanista ezberdinek parte hartzen dugu honetan, eta hor aniztasun eder bat dago. Orduan, bai prozesua bera hautatzekoa eta baita gero gaiak lantzerakoan ere, urte oso bat eman dugu horretan, eztabaida asko egonda, iritzi trukaketa asko egonda, eta egia esan, lanketarako eta zu txikian egosteko prozesu oso bat izan da. Aurrelanketa handia izan duzue beraz, aipatu bezala gainera, Talaiako kideen izaera plurala denez, guztiek ez duzue 6 gaietan bat egingo, desadostasunak edo eztabaidatzeko aukera aberasgarria dela uste duzue? Bai, inondik ere bai. Eta gai batzuetan egia esan, badaude desadostasunak, identifikatu ditugu batzuetan korapiloak, identifikatu ditugu ere beste gai potolo batzuk, etorkizunera begira balitekeenak hartu beharko genituzkeenak, adibidez zerbait esateagatik indarkeriaren kasuan ere gure instituzio publikoek, eta kontutan izan da Euskal Herria 3 eremu administratibo ezberdinetan dagoela, eta beraz 3 instituzio, eta gai berari aurre egiteko 3 eremu ezberdin eta 3 begirada ezberdin dituztela, indarkeria matxistari aurre egiteko adibidez dauden protokolo eta bestelako politika feministak oso ezberdina dira 3 eremu horietan, badakigu gai potolo badela, eta beraz, esan dugu, hemen badago korapilo bat, gai bat, etorkizunera begira. Beste batzuetan eztabaidak eman ditugu eta itxi ere bai. Beste batzuetan irekian utzi ditugu eta irekian goaz ere orain partekatze ariketa bat egitera. Larun batean izango da behin betiko dosierra osatzeko mugarri nagusia, Talaia feminista unea. Ariketa kolektibo zabala izango da, horeretan egingo duzu eta gaur da izena emateko azken eguna. Zein helburu izango du Talaia feminista uneak? Talaia feminista unera bagoaz dosier batekin zirriborro bat dena berez,
Esan nahi da, bildu garen emakumeok haulantzen heldu gara, baina gure asmoa bada, hasiera edo abiapuntu momentuan bezala, beste emakume feminista, independentista, soberanista edo ezkertiarrekin hemen landutako gaiak partekatu, eta hein batean hau aberastea, eztabaidak ematea, eta gaiak beintza sakonean lantzea, baita ere, ondorio kolektibo batzuetara iristeko, eta hori da ematen diogun helburua. Eta bai honetan, azpimarra jarriko nuke, lehen esandako ideia batetik abiatuz ere, azkenean, koiuntura azterketak edo zer gertatzen ari denaren inguruko azterketak egiten ditugunean, eta etorkizunera begira guretzat Euskal Herriak izan beharko luken ibilbidean aurrera egiteko ere, denok dugu zer esana, bakoitzak bere bizipenetatik seguraski asko du bizitakoa eta pentsatutakoa ere, horregaitik izen ematea irekia da, denok gonbidatuta zaudete edo daude, behintzat, eta denon iritzia izango da guretzat oso aberazgarri eta beharrezko ariketa honetarako. Kontuan hartuko dugu beraz talaia feminista unea, larunbat honetan izango da, baina aurrerantzean lanean jarraituko duzue. Zein izango da hurrengo urratsa? Bai, izan ere, guretzat dosierraren helburua ez da azterketa hutsean geratzea, hau da, azterketa borobileta huts bat egitea, baizik eta bada batetik gai hoien inguruko eztabaidak ematea, eta hori ja esana dugu, baina baita ere, gero hor ateratzen diren ondorioak nolabait esateko berriz jendarteratu behar dira gure iritziz, eta jendartera zabaltzeko unea irekiko dugu, bere osotasunean esan nahi dut gai hauek eztabaidara ekarri nahiko ditugu, jendearekin eta eragile ezberdinekin ere egon nahiko ditugu, baina baita ere, azterketa horietatik ateratzen diren ondorio batzuk interpelaziorako puntuak izango dira, ere bai, dagokionari kasuan, baina bai, ondorio batzuk apuntatu ditugu gorrian, interpelazio edo behintzat kontutan hartzekoak izan beharko liratezkeen